Bai, lehenengo txikitan esain urte ikastola jote ginen. Gerra horretik, zeinio, gerra horretik. Bende, gerra horretik jote ginen ikastola da. Ikastola jote zin. Mundakar. Zein, bost zein urte egin, zantzatu urte egin, sortzi urte nintxuen gerra etorri zen nien. Baina, honin joko mundakan gauz hor, eta ikastola jote zinen, eta... Ume asko hilten zinen mundakako ikastu? Iku, bai. Hame mundakan dugu udaletxe hondi zakera. Ez gara subituz bi pabelloi eitzentzuela eskolak. Bate, mutintzau eta bete ez neskentzako. Eta gu hilten ginen ez nesken pabelloien. Eta zuen andereño edo maiztra? Andereño zakan jakolatzen ez, gau gara kakaina, zakan izena miren. Zakan horako antiguo bertza. Horako uste buzumila ziela. Eta zakan bizena miren, oso mafietan, eh? Eta arren ikasen gudan, beste kantatzen da gazo jentxe baina, gero, akau. Baina, gerni, ero, mundakako giroa, umetan, eh, ongin joko hor umetan, izen gozan danak ezagunek eta... Oso lasaixa, bera, erri txikia da, ba. Erri txikia da eta lasaixa, lasaixa, erri mitzak kalia jolazten, kanikatan da, horatzen jolazten, pelota egitzen da, guztu egitzen ginen. Eta danak izango zinen euskaldunak. Euskaldunak, danak euskaldunak, bizkaidaz, eh? Gure gazte da, ma, gorleko, nintzen gara gorleko, lehen gorleko bat, gure ama, bizkaidaz, ma, gorleko ez.